hainbatetan lotu izan duten ere musika pixkat, malenkoniarekin edo, eta bueno, gertatu zaitere taberna batean egon, ez, parranda giroan, eta nire kanta bat jarri, eta badakizu taberna iztera doazen momentu hori Benito Lertxundi jartzen dutena edo Salvadorren Heriotza, hasi ziren nire kantak jartzen. Eta, klaro, hori gertatzen zenean jabanekin argia piztuko zutela, eta esan nun, nik ez dut pertsona hau izan nahi, eta orduan esan nun, egin bardet kanta bat, parranda erdian dantzatzeko eta ez tabernak izteko. Eta orduan, loratzeko intentzio guzti horrekin, atera nun Basan izeneko kanta hau. Basan da, basa da loia edo, lokatza edo. Eta, hori, bezakit. Egia da, oihartzun gehien izan du kanta izan dela, eta agian jendeak gehien maitea izan duena edo, lan berri hontatik, egia da argitsuago dela beste batzuk baino, baina baina izan nuen, hori, kontraste horrekin jolastu eta esan bira, nator eta horrela nator orain. Kontraste horien artean, letra alatean ere bai murgilduko gara solasaldi honetan, eta Basanen kanta zati batek ala dio. Zuhaitzak bezain soil eta atzamarrak Basan edo lokatzetan, ikusten ez dugunaren gainean dantzan jartzeko modu bat ere badela Basan, ikusten ez den zer nahi izan du olatzek jarri dantzan. Lehenengo gauza, letra hau ez nun nik sortu, bai nik Emanuela testu inguru bat edo, Leire Vargas eta Oiana Aranak sortu zuten kasu hontan, eta nik kontatu nien buruan neukana, ez? Nire azkenengo lan honek Zainak eman du izena, eta nik neuk ere ez nuen ezagutzen saldi hau, baina Eluiarri esker jakin nun, Zainak ematea dela susmatzea. Eta badago zerbait sorkuntzarekin, intuizioarekin oso lotuta dagoena, nik horrela bizi dut, eta askotan ez dut jakin zergatik hartu ditudan erabaki asko, baina badakit, batzutan zerbaitek esate dizu edo Zainak ematen dizu hori dela bidea, eta pixkat horri helduleku falta bat neukan garai batean horri eutsi nahi izan nion, eta intuizio hortan sinistuta horri balioa eman, eta pixka bat lotuta dago hori horrekin, ez, askotan, hori, uste disko guztian jarretzen den ari bat dela helduleku faltana edo egonkortasun falta horrena, eta uste horrera islatzen dela hori. Ikusten ez ditugun gauzak hor daudela, baina justo gauzan gozamenerako dei bat, ez? Naiz eta ez jakin, zer datorren saiatzea pixkat. Hedonismoaren aldarri bat, esango nuke. Gogo eta horiek musikatu egin zituen olatzek, bakoitzak bere heldulekuak bilatu ditzan. Gaur nire gai jartzaile eta olatzek egingo du puntuari erantzun, batzutan kantatzen, beste batzutan hizketan. Esan behar dut baita ere, diskoak baditula elementu asko eta estetikoki leku zehatz batera eraman nahi izan nula, baina gaur gitarra eta hotxarekin bestera batera entzungo dituzue kantak. Sustraiarren, trastaoan, ustu
ez dugunaren gainean. Dantzan izen berriak idatzi loren hizkuntza erabaki artean hau zertan. Dantzan, dantzan, bidea eginda Lanbrotan barrena. Bidea eginda Lanbrotan barrena. Bidea eginda Lanbrotan barrena. Zuhaitzak bezain soil, atzamarrak basan, ikusten ez dugunaren gainean. Dantzan izen berriak idatzi loren hizkuntza erabaki artean hau zertan. Dantzan, mi esker. Gaurko solasaldi honetan, olatzen hainbat kanta, bihurtuko ditugu alfombra hegalari, istorio ezberdinetan bidaiatzeko, eta jolasan ere jarri hain ibiliko gara olatzekin, bere kanta batzuetako arietatik tiraka, gogoetak ere bai askatzeko adibidez, olatz, gerorik balego da beste abesti bat, azken usta hauetakoa, baina gerorik balego nor izan nahiko luke olatz. Salvadorrek edo gerorik balego norantza da. Zure izkiak ere badira hor, zure norabideak norantza nahi du geroa. Justu letra honek dio egorik balego gorantza, ez? Orduan hori nahiko horrexan neukan, ze nire buruari erantzuten diot kantu hontan. Baina, bueno, ja lurrera bueltatuz edo esango nuke nahiko niokela sorkuntzaren bide honi eutxi, nahiko nuke albaritz duin bizi honekin, baina hori igual asko eskatzea da, ez dakit. Oso mundu desegonkorra izaten da, eta bueno, beti hanka bat horrukitzen da, eta beste hanka bat B plan posible horretan edo nik behintzat, eta bueno, hola bizitza ere batzutan nekagarria denez, eskatzen hasita, hor egotea gustatuko litzaidake, eta gero ja simbolikoki eta zakite, era ameslariago batean, bideak ekartzen didan lekurab, ze orain arte behintzat bideak oso leku politetara eraman nago, oseak hortik. Aipatzen zenuen duintzeko oraindik bidea badagola egiteko, bide bazterretan zer falta zaio euskara asko musika gintzari benetan apustu bat izateko, lanbide bat izateko eta merezi duen toki eta bideak irekitzeko. Bueno, oraindik lan handia dago, bada duela gutxi arte lan gisa hartzen ez den zerbait, orain ere askok ez dute aukerari kontaz bizitzeko eta beste batzuk ere ez dute lan gisa hartu nahi edo merezi duintasuna eman nahi edo gustatzen zaigunez, guke gasturik eukiko ez genu bezala, ez? Orduan, bueno, nik ja 10 urtetik gora daramatzat bide hontan eta
eta eusten diot oso bokazionala delako eta ematen ditulako gauza oso politak, baina gero badago jendeak ikusten ez dituen itzaloietako bat adibidez hau ez, prekarietatearena, eta ze falta zaigun, igual egitura duinago batzuk, egin dira saiakera asko, adibidez, Ipar Euskal Herrian, Frantziako estatuaren baitan, badago intermitentziaren legea edo izena duen sistema bat, eta beraiek ikusten dute artisten lana fase desberdinetan banatuta dagola, eta hori ikusten dut oso beharrezkoa ulertzeko pixkat gure egitura zein den, sorkuntza fase bat badagoena denboran asko luzatzen dena, eta bitarte hortan ez daukagula inungo baliabiderik ez, eta gainera sorkuntza batek badakar diru inbertsio handi bat, denbora inbertsio handi bat, eta hor gelditzen gerala nahiko salduta, eta Frantziar estatuan badirudi orain zorrozten ari direla gauza hauek eta ja ez daudela lehen bezain ondo, baina badaukate hor bertako lan ministeritzak hau aurre ikusten duenez, pentsio bat ematen diete sortzen ari diren bolada hortan, ez? Orduan, horrelako formulak uste dut hemen nik behintzat falta motatzen ditu dela, eta hori oraindik dena ikuste dut egiturak falta direla, beharko genuke sindikatu bat, beharko genuke lan hitzarmen bat, baina gaur egun pentsa ezinak diren gauzak dira, beraz, igual egunen batean iritsiko dira, baina ez gaude ez da gertu. Hala ere egituren faltan, sareak eta kolektiboak bat direla, edo pauso txiki horiek jendartean behintzat ikusten hasiak garela, horren adibidea da emakume musikari ezberdinek hainbatetan ateratako manifestuak edo erasoi erantzuteko edo bestelako arrazoi batzuk medio. Zentzu horretan norantza egokian goazela uste duzu? Bai, egia da emakume, musikan aritzen geran emakumeak gaudela saretuta, ikusi degula gure burua, elkarrizpilu egin diogula eta ikusi degula gure burua oso identifikatuta besteekin, naiz eta artistikoki agian zer ikusirik ez izan, gure proiektuek, baina ikusi ditugu oso egoera antzekoak ez, bizi izan ditugula, eta horrek eman digu ere elkartzeko pultsio hori edo. Lehen ez dut aipatu, baina badago baita Euskal Langile Autonomoen elkartea, lan artean du izena, eta beraik ere dira egiten lan handia pixkatu gintzeko euskera sortzen dugunon panorama, zehazkenean baditu berezitasun batzuk eta komeni zaintzea, ze bestela desagertzea kondenatuta egon daiteke ez. Eta bai, ezakit, azkenean saretzeak ere ematen digu indarra handia eta ematen digu gugan sinisteko, ezakit, zeo zer, azkenean bakarrik zaudenean agian lehen aipatu duzu ere, zure buruaren etxai, letra garen batean ere hori uste esaten dudala, eta elkartzean uste hor niretzat behintzak zentzu hartzen dula egiten ari geran guztionek. Askotan ikusten ari garen beste irudido estena bat bada, emakume musikari ezberdin arteko elkarlan edo aliantza edo zaretze hori ez, zea maizen bioklip hori ikasu, edo Izar horrekin egindako kolaborazioa zuk, edo Ines Osinagarekin bateraz sortutako beste hainbate proiektu, Mauriziak ez du inorril, eta abarrak euskal musikaren estenan hori gaur arte ezen hain ohikoa, bakoitzak bere bilbidea, bere taldean normalean izaten zuen, uste duzu aldatzen ari dela egoera, zentzu horretan ere bai? Izan daiteke, bai, eta agian nik entzun da diet justo bertsolariei gertatzen zitzaiela beraiek ez bazituzten saio horiek montatzen, ez dutela beste neska bertsolariekin koinziditzen, neska bertsolariak igual izan zeraterako kupoa leku askotan, eta bat jartzen zalakola, eta listo ez, eta musikan ere hori pasatzaigu, eta orduan ez ginen topatzen, eta hori uste guk sortu ditugula nahi genituen espazio horiek, eta Zea Maizen kasuan izan zen, nik bizi izan deten gauza potentenetako bat,
eta egitan uste dut egon ginen guztiok gogoratuko dugula egun hori, bueno, espero betirako. Bueno, azkenean emaitza baino gehiago eman genion balioa horregoteari eta bueno, elkartze horrek eta denok batera kanta hori kantatze horrek zer sortu dezaken, ez? Osea, barruak, niri behintzat barruak mugitu zizkidan eta hunkitu nintzen benetan eta lehen esan deten bezala zentzua hartu zuen denak niretzat. Elektrizitatea eta energia estanda bat izan zela azken finean. Aurreratzen zenuen zure beste letretako batean, ondorengo esaldi hau aipatzen dela, ihes egitearen bulka, ni naiz neure etsai. Hain zehazki izan da, ez? Orduan, zertan edo ikusten duzu batzuetan zure burua etsai eta zeren lagun? Kasu honetan ere Izaro Bilbaoren hitzak dira, eta bueno, egia da, prozesu honetan ibili naizela nire buruarekin burrukan, eta bai izan naiz nire buruaren etsai, kasu honetan berea izan arren esaldi hau, baina izan da blokeo handi bat eukidetena sortze aldera, hori sentituz, agian ez dintzala gai gehiago sortzeko, edo nire buruari eskatzen niola zerbait eman ezin niona, ez, edo, bueno, hor ibili naiz burrukan kantu berri hauek sortu alizateko, eta tiraka nire buruari, eta terapian eta aulantzen, eta dena bueno, azkenean hor badago presio bat, osea, uste dut zenbat eta areago jun proiektu honekin, exigentzia maila egotzen doala, ez? Eta orduan, agian hori sentitu nun ez nintzela exigentzia maila horri aurre egiteko gai edo pixkat hortik, eta orduan horra adibidez izan da nire burua, izan ez nire buruaren etsai. Baina, bueno, momentu askotan, osea, bakarka egoteak hori egiten dit askotan, orduan, hori, elkartze, saretze guzti horiek laguntzen diatela esaten, ondo zoaz. Ondo, eta gerorik baldin balego, gorantza beti. Aipatu ditugun bi esaldi zati horiek, gerorik balego eta zaldi zuri bat kantuarenak izan dira, eta bertako istorioak olatzek kontatu ez ezik, kantatu ere, egingo dizkigu. Zerbaitetan sinestu nahi nuke baina zakar da giroa. Ez baietan hain estu datorrora azgarregi goaz. Gerorik balego norantz da, egorik balego gorantza, erori eta gero, gerorik balego edo, gerorik balego, bego. Zenbatetan saiestu eskatu Espainia egitean den alde. Orain ezin babestu, orain hor baina
gerorik balego norantza, egorik balego gorantza, erorita gero, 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 gerorik balego, edo, edo, gerorik balego, bego, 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 gerorik balego, erorita gero, gerorik balego, gerorik balego, erorita gero, gerorik balego. Ilargizpi urdenpean bi begi beltz arnastean isiltasun karrankari erdian azala blai agerian zaldi zuri bat sartu zait logelan atea itxi du hego haizeak irri
kantuen bidezolatz barruan daukasun hori askotan atera eta beste batzuetan gorde egingo zenuen orain arte abesti ezberdinen letra zatiak izan ditugu abiapuntu, eta oraingoan galdera alderantziz egingo dizut kantaren izenburutik azken eguzki printzak esaten badizut, zer da olatzek ikusten duena berotasun horren atzean? Bakizue momentu hau justo hori eguzkia jaisten ari dana eta deitzen diote urrezko ordua edo, ez? Argazkilariek maite dute ordu hori pila bat eta justu atzo bertan ere egon zen kriston iluna barra eta hor agertzen dira kolore guztiak, ez? Netzako da momentu magiko hori non batean ikusten dituzun kolore guzti horiek eta bueno, batean instante hori nahi duzu gorde, ez? Hori da niretzako. Postale horretatik atera ziren ondorengo hitz hauek ere, dena amaituko bada hemen momentu horretan, ez? Momentu magiko eta koloretsu horretan arna zala. Hau da edan, eta erakarri dituzu azken eguzki printzak, baina berotasune horrek zer nahi duzuzuk erakartza edo gozotasun horrekin zen mezu nahiko zenuke helaraztea? Bueno, kasu honetan kanta hau da maitasun kanta bat eta nahiko esplizitoa, ez? Orduan, badago metafora hori, baina berez badago zuzenduta hori momentu zehatz bati, baina pertsona bati, ez? Orduan, kasu honetan hortik doa bideratuta, baina egia da nahi izan nuela kantu honek eukitzea kolore bat izango balitz, izango litzake igual pastel kolore, ezakit nola esan, ezakit zerbait oso gozoa, azukre zapore hori daukana, gozotasun edo goxotasun hori daukana. Estetika hortaz apaindu nahi izan genuen, bai musikaldetik eta gero bideoaldetik ere bai. Kantuak sortzerakoan zeren arabera erabakitzen duzu? Ze gairi heldu, ze irudi edo egoerari edo zauriri egin edo ze pieza jarri entzulearen mingain gainean? Uste ez dela erabaki bat, uste nire kasuan behintzat datorkidan ideia batetik abiatzen dela eta gustuko badet edo zainak ematen badit hortik dela, jarraitu egiten dut eta gainera ideiaz ere ez naizen ez ibili horrela soberan ez ditudan ez izan, orduan ideiei heldu diet eta ez naiz ibili ere horrela razionalki erabakitzen, ez dut uste, nik behintzat ez dut horrela ulertzen musika, askotan ez dakigu zergatik, baina hori, zerbaitik harrapatzen bagaitu, uste dut guretzat sortzaile bezala zentzua ikusten diogula hori behintzat idazteari edo, beste gauza bada kaleratzeak igual aldizula eman bertigo bat edo lotxa bat, eta uste dut nire blokeo hori ere etorri dela autozensura handi batetik ere. Zenbat kanta gorde dituzu zuretzat? Uste dut ez naizela ez da sortzera iritsi, asko, igual banituela horrelako esaldiak eta bira justo etorri naiz bidean entzuten Nolaia Ziarteren disko berria, pia gustatu zaidana, gomendatzen dizuet, eta hori berak esaten du utzi behar diot pentsatzeari idazten dudana beste norbaitek irakurriko duela edo, entzungo duela edo, ze horrek ez dit, hori da, eta niri gauza bera gertatzen zait, orduan, hori ariketa hori egin beharko dut azkenean, bihurtzen gera gure buruaren polizia edo epaile edo, eta hori bide hori ez da oso egokia. Osea, agian sortu beharko nituzke horiek eta gero erabaki, baina behintzat, eman baimenan ere buruari sortzeko gauzak naiz eta, ezin irudikatu momentu hortan konpartitu gote nahi ote ditudan edo ez. Autozensura ere aipatzen zenuen, lehenago ere batzutan blokeatu eta besteatuan desblokeatzeko balio izan dizula musikak, ez? Aurpegi horiek ere badituela musikagintzak.
zerbaiten zain egon behar da pertsona bat, gitarra bat hartu eta nahi duen hori askatzeko? Bai, uste dut baiet. Bueno, egia da, badagoela holako mito bat inspirazioarekin ere, askotan, ezakit ematen du sorginkeria hutsa dela eta horrela badatorrela eta magia gertatzen dela, ez? Egia da lanetik baduela asko eta desromantizatu behar dela pixkat igual hori ere, ez? Bauki egon daiteke inspirazio argitasun momentu hori, baina ez da hori bakarrik eta lan asko dagoela horren atzean. Aztu zait galdera. Zerbaiten zain egon behar otegaren pausoa emateko. Bai, bueno, batzutan gu jumargera bila, baina bainik kanta honi letra sortu nionean, eukitzen ditut prozesu desberdinak, batzutan hitzetatik hasten naiz eta bestetan sortzen dut horrelako egitura bat, melodia eta harmonia eta dena, estrofa, estribillo instrumentalak eta horrelako kanta zirriborro bat eta horren gainean juten naiz letra eraikitzen, ez? Eta askotan guk deitzen diogu WhatsAppei, egiten dugu lako melodia bat hitzigabekoa, baino WhatsAppei hola, eta gero horren gainetik letra jarrita. Kasu honetan horrela izan zen, eta enkajatu behar dituzunean hitz zehatzak eta fonetika zehatz bat edo horrek azkenean eramaten zaitu ere beste leku batzutara, eta igual bestera bateran zenuke hola sortuko kanta, eta nik esaldi batzuk jarri nituen, baina ez nekin zergatik. Eta hori gertatu zait, sortu dudanean behin baino gehiagotan, esan dut, hau atera zait, ez dut oso ondo ulertzen, baina gero ikusi dut zentzua zeukala niretzako, ez? Pasada denbora bat esan dut, ostra, nik hau banekin horrezan nun. Eta hori irutzen zait, iaian magia, egia esan, hor dago inkonstientean zerbait, eta adierazten duzu, naiz eta oraindikan ez dezun konstiente egin, eta kasu honetan hori izan zen, eta pixkat hortik heldu nion kanta honi bai intuizio hortatik, eta horri balio eman nahian ere, eta zerbaiten zain, azkenean denborak ere, esaten zuen gorka horbizuk, ez? Denbora dela poligrafo bakarra hori, zain egote horrek ematen dizula ere perspektiba hori, eta gauzak retroaktiboki ulertzearen hori, eta disko guztia sortu dut zain hitzaren bueltan, hori ez dut aipatu orain arte, baina zain hitzak baditu hainbat adiera eta hoiekin konektatu nahi izan dut guztiekin, zeren guztiak irutzen zaizkit oso indartsuak, dauda batez, itxaronaldiarena, itxaroteak ematen dizun hori. Eta badago zaintza, badago zainen gorputzean odola garraiatzen den odiak ere zainak dira, sustraia, erroa, baditu esan nahi pila bat, eta helduleku falta horren erdian irutu zitzaidan horrek bazeukala indar eta zentzu handi bat, eta horregatik eutsi nion hitz horri, eta kantu bakoitza saiatu nintzen adiera bakoitzeko adarroietako bati heltzen. Zain batzuetatik, beste bizitza batera, beraz. Egin ditun olako solasaldiak iraila amaieran aurkeztu nuen diska eta hor eta urrian eta hor banitun kantak hobeto txukunagon saiatuta, baina saiatuko naiz ariketa beren egiten, hau da azken eguzki printzak. Irudimena bilagoa muzenean, irudi bera. Irudimena
dena amaituko bada nuen arnazela xeda irakarri dituzu azken eguzki printzak nahi baduzu behintzat irakarri dituzu azken eguzki printzak nahi baduzu behintzat nik hango zaitut nik hango zaitut Mila esker. Eta hau da zerbaiten zain. Agian ez nintzen argia izan agian entzuten danik uste nuen itxo iluna garbitu nezakela konturatu nintzen azterna batek aldana zake salbana zake konturatu nintzen konturatu nintzen konturatu nintzen konturatu nintzen konturatu nintzen konturatu nintzen oparitu naute da eraman dute nirea zen dena ditut begira jakin gabe erantzunik ez dagoela batzutan da zerbaiten zainago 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 Mila esker. Nahi gabe, edo nahita, agian, batzutan, ez? Ba, kantuek eta kontuek eta sortzen diren hitzak eta melodiek jendearen bizitzetan inpaktu edo eragin handia izaten dute. Adibidez, ez? Askotan gertatuko zitzaizun zure abestiak entzutea beste edozein pertsonaren edo sare sozialetako story batean bere bizitzako momentu oso garrantzitsu bat partekatzen duenean
edo zure kanta batengatik zenbat istorio, hainbat bizipen jasotzea bueltan. Zuk egiten duzun lan horrek olatu bat balitz bezala irudikatzerik izango bagenu, olatu horren jabe izan zara inoiz, olatu horrek gainditu zaitu inoiz, olatu horrek txikitu zaitu inoiz, zuk egindako kantu baten atzean dauden hitzek zeharkatu ditzazketen emozio eta bizipen horiek adibidez. Ez? Nahi gabe abestian, aipatzen da, nahi gabe ukitu nizkizun zenbait zauri, eta orain eman nahi dizute zerua zuri. Hitze ederrak dira hitzek eta bizitzek ederrak izateaz gain zauriak ere badituzte, eta guzti horiek plazaratzeak zelako buelta eman dio olatzi, nahi gabe bada ere. Gehienetan oso polita da horrelakoak jasotzea, ez? Pertsonen bizitzetan nolabait sartze hori bada, oso kuriosoa, ez? Momentu vital horietan zu horregon zerala naiz eta zu zure etxean egon. Hori, egia esan oraindikan jendeak harritu egiten hau, ez? Bere historiako nerekin konpartitzen ditunean, eta eski kontatu dizkiate gauza oso potenteak, ez? Esango nuke nire kantak egon direla pertsonen biziko fase posible guztitan, osea, haurdunaldi batetik, kontzepzio batetik, bizitzako azkenengo, osea, eriotze aurreko momentuetara ere bai. Orduan, horrek badauka alde batetik, zerbait, sinistarazten dizuna balioa duela, ez egiten dezunak, jendearentzako zentzua daukala, ez dela zuretzat bakarrik, nire buruarentzat bakarrik, hori lehen esan deten sendatze modura egindako zerbait, baizik eta batean pertsona batzuentzako bihurtu zaitezkela, nolabait helduleku edo zer, ez dakit, puntuala, osea, hain importanteak ere ez gera, baina batzutan, ez dakit, batzutan nolabait igual zauriak ikutzen ere lagundu dugu onerako eta txarrerako. Baina, ez dakit, olatu bat balitz egia da batzutan igual bai gainditu nahuela, igual egoera guztiak ez direlako erosoak, momentu vitalak ere batzutan ez dizulako uzten disfrutatzen behar bezala, edo mila gauzetara, mila lanetara egote horrek, edo lan jardun gehiegi egite horrek, edo hor bai uste olatuak harrapatu nindula, ibili nintzen, psikologa bezala lanetan, oso lan exigente batean, eta liberean bai nire proiektu honekin, eta baita eskakeitan izeneko taldean, eta horra dibidez, olatuak guztiz gainezkain zidan, egiten nulako egunez lan eta gauez lan, ez? Orduan, iritzizan puntu bat ez zara bat ere jasangarria, eta eukinun autoistripu bat. Eta adibidez, ez? Eta horre erabaki batzuk hartu nituen, eta bat izan zen hori ezin zala jasangarria izan, ez da osasungarria, eta behintzat ikasteko balio izan zidan, baina adibidez, ez? Edo ez dakit, egia da jendeak orokorrean nahiko ondo tratatu nahuela, baina badaude momentu batzuk ere igual pixkatein badituta sentitu nahi zena, eta hori ez jakin oso ondo nola eraman, baina orokorrean olatua harik eta hoberen surfeatzen saiatzen uste. Kostako azarelako izango da. Surfean ez dakit, Baina olatuak surfeatzen bai, ez? Metaforikoki bakarrik. Ondo. Atera dira noten eta doinuen hartatik hainbat gai, ez? Autozentzurarena, babes horrena, sareena, konplizitatearena, prekaritatearena, presioa, ere? Azkenengo olatutxo honetan, ez? Nahi gabe sortzen eta pizten dituzun zauri horiek edo presio sozialak eragindakoak azkenean, ez?
sortzaileak eta artistak kantuan bilusteaz gain fokopean jartzen duzu zuen bizitza, zuen gorputza, zuen guztia, eta imaginatzen dut horrek ere impresioaz gain presioa ere sortuko duela. Bai, uste dut baietz, eta pentsatzen dut artista bakoitzarentzat desberdina izango dela, azkenean batzuk badaude bekak betetzen eta holako aretorraldoiak betetzen, eta bakoitzak bere neurria edukiko du, ez? Nire kasuan uste dut oraintxe hartu diola neurri polit bat nire emanaldiei, eta orain banagola momentu oso artistikoki oso polit batean eta disfrutatzen. Ez zaidana beti gertatu, ze askotan bai sentitu dute gainezka egin didala presio horrek, eta ez dudala disfrutatu justo nire buruari kontra egin didorako, sentitu duterako ez nuela igual merezi horregotea, edo ez nintzela gai, ez nekala gaitasunekoa, bakoitzak norbere buruari botatzen dizkiogun harriak batzutan, laguntzen ez dutenak, eta bagia da ere antzoki batean zaudenean isiltasun absoluto hortan, eta iaia beldurra ematen dizula, pauso bat ematen dizuta ja, dena entzuten da, ez? Eta hola, momentu horietan igual, bai sentitzen da holako zerbait, baina gaur egun egia da ez dudala hainbeste presiotik bizi, eta hori, pozik nagola haren naizelako disfrutatzen, eta hori lehen agian blokeo gehiago euki alizen ditu dara, holtzan bertan, eta orain pixkanaka hain ezela rekonziliatzen hori denarekin eta disfrutatzen gehiago. Alduntze prozesu bat izaten da hori ere. Konstantea, etengabekoa. Beste kantu baten izenburua, etzi damuz, da? Nosbait etzi duzu? Damuz? Pentsatzen dut etxiko nula askotan, baina damutu ez naiz, inoiz damutu uste, etxi baldin badet, zerbaitengatik izan dela, eta etxi eta zerbait askatzea ere super osasungarria dela, eta batzutan bide bakarra. Ez iruditzen. Kasu honetan, etzi damuz da kantuaren izena, jolastuz, bihar etzi ez den urrengo eguna, eta etzi damuarena, ez? Orduan, kasu honetan ere Izaro Bilbao lehengandik abiatu ziren hitz hauek, eta egia da hitz jokuena badela maite deten zerbait eta beti presente dagona, orduan gustatzen zaidan jolas bada eta asko engantzatzen hau, orduan ez dakit, hortan ez dut etxiko. Hitz jokoetan da sortzen, espero dugu behintzat, ez? Lehen esaten zen digun, zelan zainak diren denaren erdigunea, ez? Gure gorpuzenak, eta zainak eta zaintzak daukan zentzu zabalenean, etzi damuz abestian ere zainak eman eta zaindu nabarmentzen duzu, eta munduak ere eta norbanakoak ere zerbait zain duela, ez? Esperantza mezu bat da, baikortasun mezu bat da, akaso falta dena? Hori da. Niri falta izan zaidana, ez? Azkenean lan guzti hau da, esango nuke fede edo argi bilaketa bat, horrela heldu leku gutxi eta itxaropen gutxi sentitu ditudan garai batean, eta hori hasten da oso gordin diskoa, nire horrela hitz egindako esaldi batzuekin, kantatu gabekoak, baina nola gordinak, ez? Eta entzuten dira zaratak, eta nahi nun pixkat estetika ilunago batekin jolastu ere, sentitzen nolako ez direla oso garaionak egia esan, eta diskoan zehar, bidaia hortan zehar, bai nahi nula pixkanaka argia sartzen juten uztea, eta azkenengo kantak badauka argi mezu hori eta itxaropen mezu hori justo horregatik. Mezu hori entzuteko irriken gaude edo behintzat guk hori eskatuko dizugu. Ea argi hori guztioi iristen zaigun. Zeu. Lehenengo nahi gabe kanta. Esku bat testu ditoki tani babestu
eta templu eduki aierua gertu dabilkit gero bat erdu zainetik nahi gabe ukitu nizkizun zenbait zauri eta orain eman nahi dizut zerua zuri nahi gabe ukitu nizkizun zenbait zauri eta orain eman nahi dizut zerua zuri. Mila esker. Eta hau etzi damuz. Aitu ziren hitzak gaur mintzo zaizu bintzat ezin so zure gisla ezin usteak ustel bizitzak noiztik zarabiltza fedeka bati fedeka fedetik federa ertzetik ezera ala ere kasper eta asperenka lore bat emango dizut da nahi baduzu erre eskuak urez bete ditut baina nago haserre lore bat emango dizut da nahi baduzu erre eskuak urez bete ditut baina zidamuz berandu, zatoz berriz tangu, zaildu zainak eman, eta zaindu. Munduak zerbait zaindu, munduak zerbait zaindu, munduak zerbait zaindu. Lore bat emango dizut, da nahi baduzu erre, eskuak urez bete ditut, baina nago haserre. Lore bat emango dizut, da nahi baduzu erre, eskuak urez bete ditut, baina nago haserre. Lore bat emango dizut, da nahi baduzu erre. Lore bat emango dizut, da nahi baduzu erre. Hasieran aipatzen genuen gaurko solasaldi honetako helburua ere bazela basortzaileen parean jarrita ez denak elkarri entzutez eta elkarri begira halako espazioak eskaintzea
pertsonen, artisten atzean, eta, elkarbiz dugun pertsona horien gogoetak ere bai gertutik ezagutzeko, edo nahi dugun oro partekatzeko, izan kantu bat, izan bizipen bat, eta zuek ere animatzen zinduztegula, ezer galdetu nahi baduzue, gainera gaur sorteko zaudete, hotza ez da agian sortea, baina iluntasuna agian bai, beraz, nahi duen orok zerbait galdetu edo zerbait ezan, lehen esaten genuen bezala, esku altza dezala, eta lasaitasun eta askatasun osoz konpartitu nahi duzuen hori, bale? Ematen du iragarkien tartea, ez? Iragarkiekin jarraitzeko nahi baduzue esango dizuet, emanaldiaren amaieran, solasaldiaren amaieran, diskoak eta viniloak ere hortze topatuko dituzuela, eta gerora ere partekatzeko kontzertuak, jaialdiak, solasaldiak, sare sozialak modu asko daudela, baina momentua aprobetzatzeko dei hori ere. Eta amaierako txanpan edo azkenengo trakan sartu aurretik olatz galdetu nahiko nizuke. Kanta zure ibilbide osoan zehar edo bizitzan zehar 3 kanta aukeratu beharko bazenitu, bereziak izan zaizkizunak, zeintzuk eta zergatik liratezkeen. Ez nereak, ez, orokorrean. Orokorrean. Jo, oso txarra naiz, galdera hauetan. Nahi badezu, hau pentsatu bitartean zuek ere pentsatu nahi dezuen zehose bota, ze egia da, batu dituzu sare sozialak, benetako sare sozialak hauek dira, ez? Nik nahi nun justo horrelako formatu hau bilatu azkenean publikoarekin harreman zuzenago bat ere ukitzeko eta desbirtualizatzeko hori dena, eta beraz hori animatu, edo zein ekarpen egitera. Eta, 3 kanta. Mira, adibidez, etorri zaidan bat, gero bueltan etorriko zaizkit igual gehiago, baina oain etorri zait gure aitak txikia ginean lokartzeko jotzen zigun kanta bat, eta Zintzilik diskoan justo sortu nion nik letra bat, baina berez originalak, badauka melodia bat, hori txikitatik entzun izan duana eta ekartzen dizkidana oroitzapen horiek, ez? Txikitako unibertso guzti horiek, kantuak Green Sleeves du izena, da usteet kantu tradizional irlandar bat, hori adibidez izan da, izan daiteke bat. Gero, Ze amaizen elektrizitatea, grabatzera joan ginenean galdetu ziguten era guretzat zer zen elektrizitatea, eta nik esan nien, eta benetan esan nien nire hiletan entzun nahiko, nik entzungo, baina nire hiletan entzungai, ez dakit entzungo nuken, agian beste Euskal Honundik energiaren transmisio hortatikan, baina baineko nukela hori, ni hiltzen izena, kanta hori, ez dakit, kanta horrekin konektatuta nola bait. Eta eski, aldizkizuet pila bat esan, eta egia da nire bizitzako momentuaren arabera ere oso aldakorrak izan direla. Baina, adibidez, etorri zait Mikel Laboaren Lili bat kanta, pila bat gustatzen zaidana, hori maite dut, eta, bat esatearren hori. Horiek olatzen, zerrenda, momentu bateko zerrendan kutunenak ez daki zuen buruetako zerrendan zerbait konpartitu nahi duzuna dagoen, galeraren bat, gogoetaren bat, orain duzu horretarako aukera. Altu hitz egin da nahikoa da, lasai. Venga. Gero da mutuko dira. Gero bukate, argiak piztuta. Gero bakitze pasatzen den, gero diskoak salerosten hor kontatuko, hori gertatu zaiz solasaldi guztietan, hemen denak isirik eta gero kontatu izan diazue, zehose. Horretarako beti egoten da aukera eta ez da inoiz, izaten berandu. Eta beste azken aurretik, agurtu aurretik, olatz bai eskatuko dizugu orain, zure
despedida gisa, gaurko despedida txiki gisa, ze bi kanta aukeratuko zenituzken, saioa pizkatxo bat izteko, eta zergatik? Nik jotzeko? Bai. Vale. Así que nahi, pentsatu behar duzu bi aldiz orduan. Vale. Ba hori, berez saio hauek planteatu nituen disko berriaren aurkezpen gisa, baina egia da, azkenean baitu dala nire aurreko lanetako kanta kutxun batzuk, eta baita ere bereziki konektatu dutenak jendearekin. Batzutan ezakigu iso ondo ze faktore daukaten ez, baina kasu honetan biekin gertatu da. Bat da korapilatzen, dala nire oihartzun handiena izan duen kantagian, eta da simpleena, esango nuke gainera, baina batzutan elementu gutxirekin lortzen da hori ez, eta hori izango da bat. Eta bestea, eske honekin ere harritutan nabil etengabe, jendeak erakutsi dizkit tatuajeak egin dituna kantu honekin lotuta, eta horreko ematen dizu presio puntu bat, klaro. Kantau da gelditu hor, eta hitzak anera bakarenak diren arren, jendeak nerekin lotzen ditu, eta gainera eskatu izan didate idazteko nire letrarekin. Eta jendeak tatuatu, eta hori ja, ilusio handiz egin nun, baina egin ditu nola hainbat, eta esan nun zuko aukeratu. Eta hori bizi diete ilusioz, harriduraz, eta baina bihurtu dara kantakutxunetako bat baita gelditu hor. Guk hor gelditzeko eskatuko dizugu olatz, eta urte luzean jarraitzeko korapilatzen eta askatzen nahi beste kanta, nahi beste kontu, nahi beste zain, eskerrak ematearena faktoriara hurbiltzeagatik, gonbita onartzeagatik, erronka bera ere bai, solasaldi formatuan plazaratzeagatik, eta batez ere txalo bero batekin nahiko genizuke eskertu eta babestu egindako ahalegina, eta batez ere urte guzti hauetan areto txiki, handi, eskola, jaialdi, taberna txiki, gaztetxe eta beste espazio batzutan egindako ekarpen hori. Mila esker. Ez dakit norbait egondan nire kontzerturen batean, baina kantuntan beti eskatu izan dut gauza bera, justo azaldu etenagatik. Azkenean, kantu bat sortu harrean, azkenean argitaratzen denean, iruditzen zait neurri batean jendearen dela, eta jendearen dela, eta jendeak beretzat hartzen duela, eta bakoitzak sortzen ditula bere bizipenak horrekin, ez? Orduan, kantu honekin ja sentitzen dut jendearen dela, eta hori da magia oso polita, oso apari bat, niretzako. Eta orduan, eskatzen dizudena da, ezagutzen dizuenok nirekin batera besteko. Begitxoiekin behiratzen zenean, sanaz bezala ez zaitez joan, tani zure gogoz jarriz, buelta ematerakoan, sentituz momentu oro nola, zure usainan igandik badoak, eskuak poltsiko etan eta zure zaporean, zaporean, zaporean.
kopiatzen zenidan, esan ez bezala ez zaitez joan, dani zure gogoz berriz, buelta ematerakoan, sentituz momentu oro nola, zure usainan igandikoa doan, eskuak boltsiko eta zure zaporean, korapiatzen jarraitzen badugu, ez dugu jakingo nola askatu. Korapiatzen jarraitzen badugu, nola asmatu. Korapiatzen jarraitzen badugu, ez dugu jakingo nola askatu. Korapiatzen jarraitzen badugu, nola asmatu. Ni esker. Bueno, eta alde egin aurretik, nire aldetik ere eskerrik asko Izar, mi esker etortzeaten guztioi, mi esker Xabiri ere, eta bueno, azkenean hori gure proiektuek aurrera jarraitzeko zuek ere beharrezkoak zeate eta horregatik oso eskertuta nago. Eta horixe espero bidean topatuko gehala berriro. Eta hau da, gelditu hor, azkenengo kanta. Zatoz bihurtzera lo ezinak nagi, magoak izara eta itzak aragi. Toriz dilor lorden batia hilgoran, arrakala tegin magian denboran. Arnezin giraran basordeka, jolastu nahi alduzu gorde gordeka. Zalakizu desegonkor mine ematen badizu. Zatoz gotorleku bat dut bizkarrean, doana munduaren kontrakarrean. Imaginatu zaitut arnaskantuka, nire gorputz gainean erdikatuka. Aztamuka jarraitu dut atzaparka, inoiz baina ederrago zaude dardarka. Gaur tristura darizu, desegonkor mine ematen badizu.
Zalo bero bat, olatentzako. Eskerrik asko eta nahi duzunen arte.